Egun on guztioi. Dakizuenez, gaur komunikazio sistema handigarriak eta ordezkoen protokoloa aurkeztuko dugu. Garbiñe Guerra, okupazio terapeuta, eta ni Carmen Couto, berritzegune nagusiko aholkulari bat. Euskera eta gaztelania erabiliko dugu horrela eskatu digutelako. Gaurko saioa oso egun berezia, pasatu mesedez, egun berezia ospatzen dugu. Emakumearen eguna da eta hori, espero dugu ondo ospatuko dugula, merezi dugulako, bai. Emakumearen eguna, egun berezi horretan, hori, nahi dugu zoriondu emakume guztiei, bale? Hasteko kudeaketaren ohar batzuk. Zalantzak egiteko korreo horretan egin behar duzue, txatean ez dugu zalantzari erantzungo, bai? Beraz, idatzi korreo horretan eta erantzungo diegu galdera guztiei, bale? Saioaren grabazioa BNko YouTubeko kanalean eskura egongo da 15 egun, martxoaren 12 arte. Ai, barkatu, 22 arte, bai. Txarto dago, bai. 15 egun, bale? 15 egun egongo da hor eskura. YouTubeen, BNko YouTubeen esteka horrekin sar dezakezue. Orain erabiltzen ari zareten estekarekin sar dezakezue. Eta gero PPTA eskura izango duzue, eta horretarako zure eragingunetako arduradunek, hori da H T-ko aholkulariek emango dizuete. Protokoloaren xedea komunikazio sistema handigarriak eta ordezkoen erabilera bultzatzeko abiapuntua baino ez da. Helburu esanguratsu batzuk ditugu. Hezkuntza sisteman komunikazio sistema handigarriak eta ordezkoen erabilera sustatu eta bermatu nahi dugu. Badakigu praktika onak daudela ja martxan, baina handitu, orokortu nahi ditugu. Hemen ikastetxetan irizpide bateratuak izatea, ere bultzatu nahi dugu. Irizpide bateratuak izatea oso beharrezkoa da, bai lurralde guztietan, bai eskola guztietan. Inplikatutakoen koordinazioa bultzatzea ere nahi da protokolo honekin, ez? Koordinazioarekin egongo gara, gero hitz egingo du gehiago. Koordinazioa oso aspektu garrantzitsua delako. Beste helburu bat, profesional bakoitzak burutu behar dituen erantzukizunak zehaztea ere. Profesional espezialista bakoitzak eta tutoreen eta hori inplikatuta dauden profesional guztien erantzukizunak zehaztu nahi da protokolo honetan. Oinarrizko baliabideak ere eskaintzen da, eta ikasle bakoitzaren komunikazio arloko dokumentazioa biltzea nahi dugu protokolo honetan. El departamento pretende impulsar el uso de los sistemas aumentativos y alternativos de comunicación y para ello se publica o se está describiendo este protocolo. Este protocolo es un punto de partida. Decía que existen buenas prácticas, pero que estas prácticas nos sirven como modelo para ir ampliándolas e ir generalizándolas de tal forma que En todos los casos en los que haya necesidad de su utilización, pues se pueda facilitar su uso. También se pretende con este protocolo utilizar criterios comunes en los distintos territorios y en los distintos centros. Pretendemos impulsar la coordinación. Este es un aspecto importante sobre el que volveremos. Concretar responsabilidades de los distintos profesionales que están implicados y ofrecer recursos básicos a partir de unos anexos que se proporcionan en el protocolo y estos anexos o otros similares puedan ser recogidos, deben de ser recogidos en la documentación del alumno o alumna. Atal batzuk ditu protokoloak, ez? Alde batetik sarrera, oinarrizko kontzeptu batzuekin, zer dira, noiz eta noretzat, zenbat mota daude, ebaluazioa eta esku hartzea marko kolaboratiboan, gero profesional bakoitzaren eginkizunak eta ardurak, laburpen taula aurkezten da, eta eranskinak eta bibliografia. En el protocolo, en la introducción del protocolo, se incluyen algunos conceptos básicos de carácter muy divulgativo sobre los sistemas aumentativos y alternativos de comunicación, que son para qué y para quiénes, evaluación e intervención en el marco colaborativo. Este tipo de conceptos de manera muy divulgativa se describen en la introducción. Luego hay de una manera bastante esquemática, se describen las responsabilidades de cada profesional apoyados con un cuadro resumen. Luego están los anexos que Garbiñe Guerra va luego a describir, a explicar. Garbiñe Guerra es una verdadera experta en este tema y va a hacer la descripción de estos recursos que los consideramos básicos para la evaluación y la intervención del alumnado usuario de sistemas aumentativos y alternativos de comunicación. Y luego la última parte, pues aparece bibliografía con enlaces y publicaciones. Hasteko, zer dira komunikazio sistema handigarriak? Es importante acordar, partir de qué entendemos por sistemas aumentativos y alternativos de comunicación. ¿Cuáles son los aspectos fundamentales de estos sistemas? Para ello hemos cogido esta definición de Javier Tamarit, que recoge de manera bastante amplia los aspectos fundamentales. Y lo que tenemos, la definición sería la siguiente. Los sistemas alternativos de comunicación son instrumentos de intervención destinados a personas con alteraciones diversas de la comunicación y o el lenguaje, cuyo objetivo es la enseñanza mediante procedimientos específicos de instrucción de un conjunto estructurado de códigos no vocales, estructurado de códigos no vocales, necesitados o no de soporte físico, los cuales, mediante esos mismos u otros procedimientos específicos de instrucción, permiten funciones de representación y sirven para llevar a cabo actos de comunicación funcional, espontánea y generalizable, por sí solos o, importante, en conjunción con códigos vocales o como apoyo parcial a los mismos o en conjunción con otros códigos no vocales. Como podéis ver, esta definición es muy amplia, recoge muchos aspectos que vamos a un poquito a describir por encima en la siguiente diapositiva. Ahozkoak ez diren kode multzo egituratu bat da. Hori oso importantea da, eh? Egituratu bat da, strukturatuta, bai? Euskarri fisikorik, gabe, euskarri fisikorik gabe, hori da gorputza baino ez du behar, edo euskarri fisiko batekin, komunikazio taula, ordenagailu batekin, software batekin. Adierazpen funtzioak ahalbidetzen dituzte. Pentsamendu eta lengoaia harreman estuak dituzte mundua irudikatzeko. Hori ondo dakigu, ez? Harreman oso estuak dituzte. Es conocida la relación que hay entre el pensamiento y el lenguaje. Los sistemas aumentativos y alternativos de comunicación posibilitan el desarrollo del pensamiento, eso es importantísimo. El pensamiento se desarrolla a través de un sistema de pensamiento, un sistema comunicativo. Es necesario proporcionar lo antes posible un sistema de comunicación para que haya un desarrollo cognitivo, un desarrollo integral, personal, emocional, social, en la medida que dotamos a las personas que tienen dificultad para acceder al lenguaje oral mayoritario, en la medida que les dotamos de un sistema aumentativo, un sistema alternativo, estamos posibilitando la posibilidad de que haya también un desarrollo cognitivo. Con lo cual existe una relación muy, muy estrecha. Komunikazio ekintzak bere kabuz eta ahotsarekin gauzatzen dira. No tienen por qué ir únicamente el sistema aumentativo y el alternativo de comunicación puede, y siempre que sea posible, debe ir acompañado del lenguaje oral. Noiz erabili? Garbi eta garbi esan, eta era laburrean esanda, mintzamena, ikasleak mintzamena ez duenean edo hizkuntza pobre duenean. Cuando hay un lenguaje oral escaso o poco funcional. En esos casos nos tenemos que plantear la utilización de un sistema aumentativo o alternativo de comunicación. Hay casos con niños y niñas que se encuentran en etapas presimbólicas es necesario evaluar y trabajar requisitos de estas etapas, de la etapa presimbólica previamente, el comportamiento preintencional, intencional, el no convencional, el convencional, es decir, existen casos en los que hay que trabajar una serie de requisitos, pero siempre que el lenguaje sea el lenguaje oral y sea pobre o funcional, debemos plantearnos su utilización. Tenemos que tener en cuenta hizketa naturalearen osagarriak direla. Ez diotela kalte egiten hitz egiteari. No los sistemas de comunicación alternativos y aumentativos no retrasan ni impiden el desarrollo del lenguaje oral. Es más, lo apoyan, lo posibilitan, ayuda a su desarrollo, al desarrollo del lenguaje oral. Zer ebaluatu behar dugu? Ikaslearen gaitasunak eta beharrak, testuinguruak ere, ezaugarriak, beharrak, komunikatzeko oztopoak eta solaskideak ere, ezaugarriak eta beharrak. Hori da, ez daukagu, osea, ebaluatzeko ikuspuntu zabaltzen dugu, ikaslea bakarrik ez daukagu, ez da ebaluatu behar, testuingurua eta solaskideak ere ebaluatu behar ditugu. La evaluación es un aspecto fundamental en el uso, en la adquisición, uso y desarrollo de estos sistemas de comunicación, pero además de evaluar las competencias y necesidades de los alumnos y alumnas, es imprescindible evaluar el propio contexto, las características y necesidades que se presentan para eliminar barreras para la comunicación y la participación. Hay que evaluar el contexto, los interlocutores, qué necesidades y qué aspectos van a ser importantes para que la comunicación se dé. En el propio contexto, en función de sus características y de las necesidades de los interlocutores con los que está interactuando el alumno alumna. Hartutako erabaki guztiak ebaluazio psikopedagogikoaren prozesu barruan, prozesuaren barne kokatu behar dugu. Ez da prozesu bakar, kanpoko prozesu bat, da ebaluazio psikopedagogikoaren barruan beste alde bat. Eta beti lankidetza marko batean. Profesional bakoitzak bere lanbide gaitasunetatik, noski. Los especialistas, las especialistas de apoyo educativo, como profesionales de apoyo para el desarrollo de la autonomía y el acceso al currículum, colaboran en las decisiones tomadas en el marco este colaborativo de evaluación psicopedagógica. Los especialistas de apoyo educativo se enmarcan como profesionales especialistas de apoyo para el desarrollo de la autonomía y acceso al currículum. Koordinazio guneak oso garrantzitsuak direla ja aipatu dut, ez? H P B-ko, bueno, en educación la importancia de la coordinación es un tema recurrente. En todos los temas de educación aparece esta necesidad de coordinarse. Pero en el uso de los sistemas aumentativos y alternativos de comunicación de manera especial, ya que su uso, el uso de estos sistemas, va a depender de que se utilicen en distintos contextos y con distintas personas. Y para ello se necesita que profesionales y familias se coordinen y acuerden procedimientos. Bai, itxaron minutu bat. Bai, formazioarena. Bueno, formazioa oso garrantzitsua da. Oso garrantzitsua da, hau guztia aurrera eramateko. La formación, entendemos que la más eficaz es la formación que se da dentro del propio centro. Y para ello es importante que los equipos directivos, las asesorías de necesidades educativas especiales y el propio profesorado consultor orientador, impulsen las formaciones dentro de los propios centros escolares, especialmente en los centros donde hay aulas estables. Para ello, el equipo directivo tiene posibilidades de impulsar y organizar estas formaciones. Pero sabemos que hay otras modalidades de formación, como es la de Prest Gara, que también tiene sentido. De hecho, todos los últimos cursos se ha estado proporcionando una oferta de cursos relacionados con los sistemas aumentativos y alternativos de comunicación. Por otra parte, también en los seminarios de lo que están organizando los Eragingunes, se está haciendo referencia a temas muy relacionados con este tema, especialmente en los seminarios del profesorado de audición y lenguaje. Se está trabajando tanto la evaluación como la intervención con sistemas aumentativos y alternativos. Orain, eginkizunak eta ardurak irudikatzen ditugu taula batean. Ez, las actuaciones más significativas y los responsables se recogen de manera sistemática en este protocolo, en esta tabla. Como podéis ver, en la tabla aparece la actuación más significativa con respecto a la introducción y desarrollo de los sistemas aumentativos, quién tiene responsabilidades más obvias y algunas observaciones. Una de las primeras preguntas que procede a hacerse es si el alumno o alumna es posible candidato para la utilización de un sistema aumentativo y alternativo. En esta tarea están implicados todos y todas las profesionales que trabajan con el alumno y alumna. Especialmente el profesorado consultor orientador aportará información sobre la evaluación psicopedagógica, escolarización anterior, aspectos relevantes sobre las necesidades de la familia o características de la familia, si está trabajando con otros servicios, etcétera. Ese tipo de información la recogerá el profesorado consultor orientador. Para tomar esta decisión, Garbiñe os va a explicar luego uno de los anexos que os proponemos para tomar esta decisión, para definir si el alumno o alumna es candidato al uso de un sistema aumentativo y alternativo de comunicación. Es un screening, luego os lo explica Garbiñe. Otra de las actuaciones en este proceso sería lo que es la valoración inicial del alumno o alumna y del contexto, y del propio contexto donde se desenvuelve. Para ello, las responsabilidades más significativas las marcamos en los siguientes profesionales. En la asesoría de necesidades educativas especiales y el profesorado consultor orientador van a aportar datos sobre la evaluación psicopedagógica y las decisiones tomadas a lo largo de la escolarización. El profesorado de audición y lenguaje, como profesional de apoyo en el ámbito de la comunicación y el lenguaje, tienen un papel protagonista en este tema. Son los profesionales que por competencia profesional van a estar muy implicados en la evaluación de los hitos de la comunicación, las funciones comunicativas y el lenguaje. El terapeuta ocupacional interviene cuando se requieren para poner en marcha el sistema de comunicación, bien con medios tecnológicos o para acceder a él, como recursos de apoyo. A veces se requieren recursos de apoyo para acceder al propio sistema de comunicación. En este caso se requiere una serie de productos de apoyo de carácter técnico en el que las terapeutas ocupacionales tienen un papel importante para el asesoramiento y el seguimiento de los alumnos que utilizan estos productos de apoyo. Luego el PT tutor, o aquí aparecen las especialistas de apoyo educativo, tienen la responsabilidad de ofrecer información sobre las características del alumno o alumna, el rellenar los impresos necesarios o los recursos necesarios para tomar la decisión, y de cada uno, por supuesto, desde sus competencias profesionales. Pero en esta actuación de valoración están implicados de manera también. De manera bastante clara y dentro del marco colaborativo al que estamos aludiendo continuamente. Para ello proponemos un anexo, el anexo 2, también lo va a explicar luego Garbiñe, y algunos recursos de gran interés, que además se han trabajado en los seminarios con el profesorado de audición y lenguaje. Oso garrantzitsua da, es muy importante familiarekin koordinazioa izatea para recibir información y para acordar estrategias de intervención. Es importantísimo el tema de la familia, lo vamos a repetir continuamente, ¿eh? La familia tiene que estar en todo este proceso, porque además de servirnos de ayuda, porque nos pueden dar información relevante, además es importante que se utilicen, que ellos participen en su utilización fuera del marco escolar. Otra de las actuaciones que señalamos fundamentales es el decidir qué sistema vamos a utilizar. En esta elección, el profesor de audición y lenguaje sigue teniendo un papel protagonista, apoyado cuando se necesite de la terapeuta ocupacional. Cuando digo cuando se necesite, quiero decir que en los casos en los que se requieran productos técnicos, la terapeuta ocupacional va a estar presente para asesorar y para hacer un seguimiento del caso. Es muy importante también tener en cuenta la opinión de la familia y también de otros servicios donde puedan estar trabajando el alumnado. Es muy importante, esto lo voy a subrayar, porque a veces ocurre que, por ejemplo, están en un servicio de atención temprana o están en algún servicio privado de estimulación o de terapia, y es importante que el sistema que se decida utilizar en ese servicio coincida con el que estamos utilizando en la escuela, siempre que sea posible intentar coordinar este aspecto. A veces es difícil que la coordinación con la familia o con otros servicios se lleve de manera unánime y que las decisiones sean tomadas con acuerdos. Esto no puede ser, de todas formas, una excusa para que en el marco escolar, en el entorno escolar, no utilicemos un sistema aumentativo y alternativo de comunicación. Hay que intentar acordarlo con la familia y con otros servicios, pero si existen, a veces se dan disparidades, a veces es difícil acordar, pero esto no puede ser excusa para que en la escuela tomemos decisiones al respecto y utilicemos un sistema que facilite la comunicación del niño o de la niña. En cuanto a lo que es la petición de materiales, hay unos procedimientos que tanto HPB ko aholkularia V67 aplikazioan dagokion kodeak erregistratu behar dituzte, eta okupazio terapeutek horretarako ere badituzte ikasleentzako materiala eskatzeko prozedura bat. Beraz, hemen ez gara luzatuko, eh? Badago hau guztia egiteko, komunikazio tresna eskaera egiteko, badago prozedura bat, danok dakiguna, bai? El tema de la petición de los productos de apoyo y el registrar en la aplicación V67 las necesidades y las propuestas de escolarización es un procedimiento que ya conocemos y que está ya bastante establecido. En cuanto a la intervención, perdonad, en cuanto a la configuración de los sistemas aumentativos y alternativos de comunicación, volvemos a referir la responsabilidad más potente en el profesorado de audición y lenguaje. Harán el primer diseño, indicarán el tipo de vocabulario, el formato, etcétera, asesorarán sobre estos aspectos y en algunos casos, como vengo repitiendo, también participa la terapeuta ocupacional cuando se requieran productos de apoyo tecnológico. En cuanto a la intervención, pues todas las personas que están implicadas van a tener parte en esta fase del proceso. El tutor, tutora, es responsable del seguimiento y de impulsar el uso de la SAC. También va a ser la persona clave para la coordinación en cuanto a la programación del grupo clase, considerando las necesidades del alumno usuario de SAC y siempre con el fin de eliminar barreras para la participación y el aprendizaje. El tema del papel del tutor es fundamental para que estos sistemas no se utilicen solo en espacios fuera del aula. Es importantísimo su utilización dentro del aula y para ello el tutor, tutora, tiene un papel fundamental. En las aulas estables, como sabéis, el PT es el tutor, tutora. El PT va a tener la responsabilidad de todo el proceso de intervención, va a estar ahí apoyando el desarrollo del currículum, en su perfil competencial es ese, el apoyo al desarrollo del currículum, y va a apoyar en todas las adaptaciones de materiales, siempre con el asesoramiento de los profesionales especialistas, ALE, TO, profesorado consultor orientador y o asesoría de necesidades educativas especiales. El profesor de audición y lenguaje va a tener un papel también importantísimo en toda la intervención, tanto apoyando directamente como asesorando a todos los profesionales que están implicados y a las familias. El perfil competencial del profesor de audición y lenguaje, como creo que ya he dicho, es el de apoyar para desarrollar competencias en la comunicación y el lenguaje. En ese ámbito, obviamente, con este tema, con el tema de introducir sistemas aumentativos y alternativos de comunicación, se le dota de un papel protagonista. En cuanto a las especialistas de apoyo educativo, colaborarán en la intervención de acuerdo con las decisiones tomadas por los distintos profesionales implicados, cada uno, insisto, desde sus competencias, y siempre en un marco colaborativo. En cuanto a la familia, como he dicho ya, es muy importante que se utilice en casa y que la familia aporte información. Es importantísimo ofrecer espacios de coordinación con la familia. Esto es importante para toda la educación, pero es que con este tema es imprescindible. El contacto con las familias es algo que debe de ocupar un espacio importante en los calendarios de coordinación, con los espacios de coordinación que además el equipo directivo en este sentido va a tener también un papel fundamental para impulsar estas coordinaciones. Como veis, en las observaciones aportamos una serie de recursos que pueden ser de gran interés para la intervención. Hoy, en la siguiente parte, Garbiñe va a tratar un poco el tema, va a intentar dar ideas claves. sobre el tema del modelaje, el modelamiento en este tema de sistemas aumentativos y alternativos de comunicación es un aspecto clave. Koordinazio uneak planifikatzea, como he dicho, es fundamental. Para ello el equipo directivo tiene también una responsabilidad fundamental, debe de impulsarlas y recogerlas en los documentos institucionales de centro y más concretamente en el plan anual de centro. El profesorado consultor orientador debe también tener aquí una responsabilidad importante en todo lo relacionado con la organización de esas coordinaciones, el hacer las convocatorias y, en función de las necesidades del centro y del objetivo de la reunión, convocará a las distintas personas implicadas. Lo ideal es que estén todas las personas, pero ya sabemos que esto es muy difícil en el día a día y en muchas ocasiones no podemos cumplir este objetivo. Por ello, pensamos que en función del objetivo de la reunión, el profesorado consultor orientador debe de seleccionar cuáles son los profesionales o, en su caso, las familias para convocar en la reunión, ¿no? En el protocolo marcamos como aconsejable una reunión al mes. Al menos debe de hacerse 3 reuniones al año. Lo ideal sería una reunión al mes. Es un tema este, el uso de sistemas aumentativos y alternativos de comunicación, como vengo repitiendo, es fundamental la coordinación. Entonces, una reunión al mes creemos que es un punto de partida que nos va a asegurar que las cosas se hagan de manera coordinada y las decisiones se tomen reflexivamente. Por otra parte, es importante que la asesoría de necesidades educativas esté al menos en estas reuniones cuando se tomen decisiones o haya cambio en las decisiones sobre recursos extraordinarios, tanto relacionados con aspectos curriculares como con recursos de carácter personal o material. O también cuando hay un cambio significativo en la propuesta de escolarización o cuando hay un cambio de centro o de etapa. Otra de las actuaciones que marcamos fundamentales para el desarrollo de este protocolo es la formación de todos los profesionales implicados. Este es un aspecto también fundamental. Todo esto no tiene mucho sentido, todo lo que planteamos en este protocolo no va a funcionar si poco a poco no vamos formando a todos los profesionales implicados, cada uno desde el perfil competencial que tiene, ¿no? En este sentido, y antes he comentado, que también la formación en centro es importante y que el equipo directivo de los centros tienen en este sentido bastante tarea que hacer, ¿no? Existe la posibilidad de hacer formaciones en centro para todo el claustro o para un grupo determinado del equipo docente, con el apoyo o asesoramiento de los eragingunes, pero esta formación ya os he comentado antes que se ha demostrado que es la más eficaz. En este sentido, el profesorado consultor y orientador tiene también responsabilidad, ya que todo lo que es la coordinación de estas formaciones y la puesta en marcha, es una tarea que entra dentro de su perfil competencial. Y todo lo que son las asesorías de necesidades educativas especiales también tienen una responsabilidad en este tema, impulsando a través de seminarios, A través de asesoramiento al centro para que organice sus propias formaciones, etcétera. Y la última de las actuaciones que marcamos es la de, no, la última no, perdón, otra de las actuaciones que marcamos es la de lo que es hacer la evaluación de el sistema que estamos utilizando con la colaboración de la familia. Y para ello aportamos dos anexos, que los va a explicar también luego Garbiñe Guerra, y que pueden ser de gran ayuda para este cometido. Estos dos anexos son propuestas que creemos que pueden ser de gran ayuda, pero pueden utilizarse otros similares. Y desde luego tienen que recogerse estos anexos en la documentación del alumno, igual que el resto de documentos. En el anexo 5 lo que planteamos es una evaluación de todo el proceso seguido, evaluación de las propias responsabilidades de los distintos profesionales. Y para ello planteamos un anexo, el anexo 5, en el que, bueno, hay un pequeño error en la publicación que está en Hezkuntza. Hezkuntza atarian está colgado este protocolo y tenemos que cambiar este anexo porque hay un error. Pero en este enlace que os va a presentar Garbiñe ya está corregido. Y ya para terminar, es volver a insistir en que toda la información, tanto la información de carácter más general, información relacionada con toda la historia escolar y con las decisiones tomadas en el proceso de evaluación psicopedagógica, pues en la responsabilidad de que esté en un espacio accesible a los distintos profesionales, va a ser la responsabilidad del profesorado consultor y orientador. La documentación más relacionada con el día a día, con las decisiones tomadas en la programación de aula y en el día a día de los planes de actuación personalizados del alumno, pues la persona coordinadora va a ser el tutor o el PT en las aulas estables. Y bueno, como decía, azkenean hemen taula batean irudikatzen dugu bakoitzaren ardurak jarduera bakoitzan, ez? Suposat, hemen, bai, hemen akatsa bat dago hezkuntza atarian dagoen protokoloan. Zuzenduko dugu, baina hori, hemen dago gurutze bat eta txarto dago, hemen egon behar da. Eta ja amaitzeko, hemen duzu esteka hezkuntza ataria joateko eta protokoloa eskura izateko, eta gero gogoratzea que en la V67, en la V60, en la aplicación V67, existen dos espacios. El espacio para la documentación de centro, en la que tienen acceso los directores de los centros y los directores de los centros, la mayoría de los centros le da la clave al profesorado consultor orientador, y en este espacio está colocado el protocolo. Luego hay otro espacio, el espacio para las asesorías de necesidades educativas especiales, en el que también se tiene acceso a este protocolo. Bueno, y yo con esto, honekin, ja pasatzen, ematen diot hitza Garbiñe Guerrari, erazkinak eta modelajea batez ere azaltzeko. Bale? Garbiñe? Bale, bueno, egun on guztiei, Carmenek esan duen bezala, protokolo honetan, bateratu dena izan da, Pixka bat irizpideak, ez? Komunikazio sistema handigarriak eta ordezkoak behar dituen ikasle batekin lanean bagaude, garrantzitsua dela, prozedura bat egitea, komunikazio sistema horiek nola erabiliko ditugun, eta zer sartuko dugun, eta nola baloratuko dugun jakiteko. Orduan, prozedura horiek aurrera eramateko eranskin batzuk sortu dira, bai? Eta orain ikusiko ditugu eranskin horiek zeintzuk diren. Bale. Lehenengo eranskina. Hemen ikusten duzuen bezala, lehenengo erabakia zein da. Argi daukagu ikasle horrek komunikazio sistema handigarri edo ordezko bat behar duela. Argi badaukagu hori, printzipioz ez dugu zertan hau bete behar. Baina zalantzetan bagaude, ez badaukagu argi komunikazio sistema handigarri bat erabilerari etekina aterako dion ala ez, lehenengo eranskin hau daukagu, hori erabakitzeko, ezta? Hemen daukagu eranskina. Eta orain proposatzen dizuet, hausnarketa egiteko, protokolo hau betetzea, bale? Guztion artean, zuek, zuen kabuz pentsatzea, ze zuen ikasleetariko batean pentsatzea, eta eranskin hau beteko dugu, bueno, beteko duzue, bai? A ber, pixka bat handituko dugu. Orduan, egunerokotasunean ikasle batekin lanean zaudete eta ez daukazue argi komunikazio sistema handigarri bat edo ordezko bat behar duen, bai? Orduan, pentsatu ikasle horrengan eta protokolo hau beteko dugu, eranskin hau beteko dugu, bai? Handituko dugu pixkatxo bat, hobeto, bai? Vale? Orduan, bueno, os propongo ahora a rellenar este cuestionario, este screening, pensando en el alumno con el que estáis trabajando actualmente, ¿vale? Entonces, cada una de vosotras vamos a ir leyendo las preguntas una a una y vais a ir pensando si contestaríais sí o no en estos casos, ¿vale? Entonces, diagnóstico, por ejemplo, autismo, parálisis cerebral, afasia, etcétera, que le pone en riesgo de sufrir desafíos en el habla y el lenguaje. Pensamos y contestamos sí o no. ¿Tiene el alumno al menos menos de 20 palabras, signos o señales que pueden ser entendidos por personas desconocidas? Contestamos sí o no. ¿Tiene dificultad para comunicar sus ideas, por ejemplo, pedir un elemento deseado, contar una historia, expresar una idea? ¿Sí o no? ¿Tiene dificultad para tener sus necesidades básicas satisfechas? ¿Sí o no? El alumno intenta comunicarse verbalmente, pero los intentos son ininteligibles para la mayoría de los oyentes, por ejemplo, que tiene apraxia, disartria, es decir, el niño tiene lenguaje, tiene comunicación oral, pero no se le entiende. ¿Sí o no? El alumno se frustra y exhibe comportamientos inapropiados cuando no puede comunicarse con los demás. Esto contestamos sí o no. El alumno muestra interés en la interacción social, pero carece de las habilidades verbales para hacerlo. Sí, ¿no? ¿Tiene dificultades para iniciar la interacción con los demás? Sí o no. ¿Utiliza el alumno objetos, fotografías o símbolos de imagen, principalmente para solicitar, para pedir cosas, pero necesita una manera de aumentar esas funciones en el lenguaje? Sí o no. ¿El alumno cae por debajo de los hitos de desarrollo para el lenguaje expresivo comprensivo? Es decir, que está por debajo de los niños de su edad en lenguaje expresivo comprensivo. El alumno carece de una respuesta sí o no confiable, o sea, que no sabemos muy bien cuándo nos quiere decir que sí o que no. Tiene dificultad para participar apropiadamente en las conversaciones con sus compañeros, o sea, puede participar en conversaciones, se hace entender. ¿Se beneficia el alumno de ayuda de un compañero de comunicación familiar para comunicarse eficazmente con los demás? Es decir, ¿le tiene que ayudar el tutor o alguien para que los demás le entiendan? ¿El alumno es no verbal y se comunica con mayor éxito utilizando la expresión facial, el lenguaje corporal, los gestos y los comportamientos, ya sea comportamientos socialmente apropiados o comportamientos desafiantes? Las imágenes parecen aumentar tanto la comprensión como la expresión, o sea que a través de las imágenes le ayudamos a que comprenda y se exprese correctamente. Y es difícil para el alumno participar con éxito en actividades cotidianas significativas, por ejemplo, en actividades rutinarias, en el aula, en actividades de ocio. Entonces, rellenamos esto y pensamos cuántas de las respuestas que hemos dado han sido que sí. ¿Vale? Entonces, aquí debajo ya nos pone, si se han obtenido 5 más respuestas que sí, entonces este alumno podría ser un buen candidato para la intervención. O sea, zalantzak izan baditugu, teníamos dudas, ¿no? Hemos rellenado este cuestionario y hemos obtenido más de 5 síes. Este alumno es candidato para el uso de sistemas aumentativos y alternativos de comunicación. Bai? Vale? Orduan, screening hau horretarako da. Jakiteko, eranskin honek lagun ahal digu, hausnarketa egiten ikasle honen komunikazio sistema handigarri eta ordezko baten erabilerari etekina aterako diola. Bai? Hau da lehenengo eranskina. Orduan, argi daukagunean ez da beharrezkoa betetzea, baina zalantzetan gaudenean, erabili dezakegu screening hau edo eranskina. Gero bigarren eranskina daukagu, hau da, hasierako datua jasotzeko eranskin bat daukagu. Orduan, guk ja erabaki dugu, ikasle honekin komunikazio sistema handigarri eta ordezko bat erabiliko dugula, orduan eranskin hau beteko dugu. Eranskin hau bete ahal dugu edo, protokoloan ezarrita dauden beste eredu batzuk, Communication Matrix, hitos para la comunicación, edo komunikazio gaitasunak aztertzen dituen beste edozein tresna erabili dezakegu. Baina printzipioz, eranskin hau sortu da, hasierako datu jasoketa bezala. Hemen daukazu eranskina. Pixka bat tardatzen du eranskina. Eta handitu beharko dugu hobeto ikusteko. Eta esaten dizuedan bezala, hau da hasierako eranskina, hasierako datu jasoketa. Bai? Ia. Orduan, hasierako datuak jasoko ditugu, eta hemen datoz, instrukzioak, ez? Orduan, honen helburua zein da? Ikasleen ezaugarriak eta komunikazio zailtasunak, aztertzea da, ez? Eta orduan, honek, datu baliogarriak, honekin datu erabilgarriak jaso ahal ditugu, prozesua hasteko. Nork beteko duen, galdetegi hau? Ikaslearekin lanean dauden, pertsona, irakasleak eta laguntzaile guztiak, ez da? Tutoreak, aleak, PTak, zuek, ez? Hezkuntza laguntzako espezialista guztiak, lagundu dezakezue, lagundu dezakegu eranskin hau betetzen. Beharrezkoa denean, okupazio terapeutak ere parte hartu dezakete eranskin hauek betetzeko momentuan. Ez da beharrezkoa, atal guztia betetzea, bakarrik, ezagutzen ditugun datuekin edo, informazio baliagarria ematen duten, datuekin, ez da? Ikaslearen baliabide edo konpetentzia gaitasun komunikatiboetan, gaitasun komunikatibo horiek, jasotzea. Ez bakarrik, kontestu batean edo irakasle batekin edo pertsona batekin, baizik eta pertsona ezberdinekin eta kontestu ezberdinetan. Gela barruan, gela kanpoan, patioan, nola komunikatzen den edo nola komunikatzen den saiatzen den, jaso behar dugu. Orduan horregatik ere garrantzitsua da, ikaslearekin lan egiten duten pertsona guztiek parte hartzea, protokolo hauek betetzeko momentuan, ezta? Eta orduan, datu hauek lagunduko digute, martxan jartzeko protokolo guztia, prozesu guztia, komunikazio sistema handigarri eta ordezkoen, prozesu guztia martxan jartzeko lagunduko dute, bale? Orduan, hemen zer aztertuko dugu? Ikusmenean arazoak dituen, entzumenean arazoak dituen, mugitzeko momentuan ere arazoak dituen. Gero hurrengo atala da ulermena. Eta orduan hemen jasoko dugu ikaslearen ulermena zelakoa den. Hemen jartzen du, inguruan aldaketak daudenean, erantzuten duen ikasleak beti, ia beti, inoiz hemen ere, aldaketa gutxi batzuk egin ditugu, baina hori laster egongo dira aldaketak ere, protokolo orokorrean jasota. Pertsona ezberdinekin erantzuna ezberdina da? Bai edo ez, bueno, hemen jarriko dugu, bere izenaz deitzen dugunean erantzuten duen edo ez, gauza desberdinak ezagutzen dituen, gorputzeko atalak, objektuak, irudiak ezagutzen dituen, pelikulak, liburuak, argazkiak ikustea gustatzen zaion, eta bueno, hemen daude parametro batzuk jaso ditugu, pixka bat, jasotzeko ze laguntza behar duen, zein testuingurutan komunikatzen den, edo zailtasunak dituen, eta solasketa. Hemen ikusiko duzue, hemen dagoela guztia, marko horretan jasota, ez? Alde batetik ikaslea beraren gaitasunetan, gero, inguruan eta testuinguru desberdinetan nola komunikatzen den, non dituen zailtasunak edo zer, nola adierazten den, testuinguru desberdinetan, eta gero solaskideetan. Solaskideekin nola komunikatzen den edo non ikusten diren zailtasunak. Familiarekin, irakasleekin, pertsona ezagunekin, ez ezagunekin, ze pentsatu behar dugu, komunikazioa pertsona bat, trebea izango dela komunikatzeko, bai ezagunekin komunikatzeko momentuan zailtasunik ez badu, eta bai ez ezagunekin komunikatzeko zailtasunik ez du, ezta? Orduan, zer ere begiratu ahal dugu? Ulermena, ez? Ahozko hizkuntza ulertzen duen, edo ikur solteak, ulertzeko gai den. Esaldiak edo, ikurren sekuentziak ezagutzen dituen, ulertzen dituen. Gero aztertzen dugu beste alde batetik komunikazio intentzioa, bale? Begirada aldatzen duen, objektuen eta, artean eta, solaskiaren artean, zerbait lortu nahi badu, seinalatzen jarraitzen duen, helburu hori lortu arte, edo, ez diogunean ulertzen, behin saiatzen da gauza bat adierazten, baina ez badiogu ulertzen, helburua aldatzen duen. Hemen ere badaude jasota, komunikazio intentzioaren inguruko beste irizpide batzuk. Hori, solaskidearen erantzuna, itxaroten duen edo ez, helburua lortzen duenean, ikusten den, pozik dagoela, bere helburua lortu duelako. Komunikazio espresioa, osea, adierazgarritasuna, nolakoa den, begirada nolakoa den, proxemia da, komunikazioan nola hurbiltzen den solaskidearengana, asko hurbiltzen den, urrunagotik adierazten den, edo gero ikurrak erabiltzen dituen, argazkiak edo irudiak erabiltzen dituen, zenbat irudi erabiltzen duen. Orain arte, komunikazio sistema formal bat erabili den edo ez, batzuetan gertatzen zaiguna da, adibidez, saiatzen garela komunikazio sistema bat erabiltzen, ez dugula arrakastarik izaten eta alde batera uzten dugula komunikazio sistema hori erabiltzea, ezta? Baina pentsatzen dugu igual ikasturte bat pasatu da eta erabakitzen dugu berriro hastea, bai? Orduan berriro hasiko dugu prozesua, baina lehenagotik erabili izan badugu, prozeduraren bat, hemen adieraziko dugu, hemen, azalduko dugu zer egin dugun orain arte, bai? Nola antolatu den hiztegia aurreko saiakeretan, hizkuntza, ahozko hizkuntza badago, zelako zabaltasuna duen, hizkuntza horrek, zenbat hitz esateko gaitasuna duen, zenbat ahoskatzeko gaitasuna duen, esaten duenaren ulergarritasuna, esaten duenaren estentsioa ere, ez? Hitz asko esateko gai den, hitz gutxi. Gero akzio komunikatiboak nolakoak diren, hau da, arreta nola deitzen duen, nola adierazten duen pozik dagoenean, nola adierazten duen gauza bat ez duenean, nahi, edo ez dagoenean eroso, edo, horrelako adierazpenak nola egiten dituen. Aukeraketak egiteko gai den edo ez, agurtzeko gai den edo ez, interakzioa edo bilatzen duen, nola eskatzen dituen gauzak, gauza guzti horiek, adierazpen guzti hauek, hemen ere jasoko ditugu. Arlo kognitiboa pixka bat ere aztertzen da hemen, arreta mantentzeko gai den, arreta galtzen duen, alerta mantentzen duen, eta adibidez, erantzunen erritmoa nolakoa den, laguntzen duen edo ez duen laguntzen, ariketak edo ekintzak egiten ditugunean eskolan, bale? Eta, datu guzti hauek jasotzen dira eranskin honetan. Eta esan dizuedan bezala, eranskin hau erabili dezakegu edo protokoloan agertzen diren beste bi eranskinak. Communication Matrix, elementos de la comunicación, edo, beste mota bateko ebaluazioak ere erabili daitezke, bale? Orduan, hau izango litzateke hasierako ebaluazioa. Orduan, gero hirugarren urratsa izango litzateke, ja erabaki dugu komunikazio sistema handigarria eta ordezko batekin hasiko garela, bai? Eta eranskin honetan jaso nahi duguna da zein den abiapuntua. Nondik hasiko garen, zerekin hasiko garen, ezta? Adibidez, nahi dugu lan egin, piktograma dituen komunikadore batekin. Paperezkoa izango den, digitala izango den, eta pixka bat, jasota geratzeko orri batean edo eranskin batean nondik hasiko garen. Eta izango da hasierako eranskina eta jarraipena egiteko modu bat izan daiteke. Hemen, protokoloan eranskin bat sartu dugu, baina beste mota bateko eranskin bat izan daiteke. Bale? Orduan da, hasierako abiapuntua eta jarraipena egiteko balio izango digun eranskin bat. Hemen jartzen du hasierakoa eta jarraipeneko eranskin bat izango da. Bale? Hasierako datuak, eta hemen ditugu jarraibideak, instrukzioak. Eta orduan hemen jartzen duen bezala, hasierako datu jasoketa, bezala balio ahal izango digu, eta hori, jarraipenerako ere baliagarria izan daitekeen datu jasoketa dako eranskin bat da. Hau ere, ikaslearekin lan egiten duten profesionalek beteko dute, eta koordinazio saioetan, erabili daiteke, pixka bat jarraipen hori egiteko eta aztertzeko, zelako moldaketak edo egokitzapenak egin behar diren denboran zehar. Bale? Beharrezkoa denean, okupazio terapeutaren laguntza eskatu daiteke, eta, garrantzitsua dela, ikaslearen, gaitasun komunikatiboak, azaltzea, kontestu desberdinetan eta solaskide desberdinekin. Orduan, hasierako egoera zein den, jarriko dugu hemen, ze nolako komunikazio modua erabiliko dugun, paperezko komunikadore bat erabiliko duen, teknologia, ertaineko edo teknologia altuko tresna bat erabiliko duen, pantaila finkoa erabiliko dugun, pantaila dinamikoak dituen tresna bat, eta hemen deskribapena egingo dugu, ez dakit zer ere modeloko komunikadore bat erabiliko dugu, adibidez, orain asko erabiltzen den Asterix Grid, komunikadorea erabiliko dugu, hasiera batean, sartuko ditugu bakarrik, 4 zelda, eta pixkanaka handitzen joango gara ikaslearen hiztegia. Komunikadorearen hizkuntza zein izango den, euskara, gaztelera edo elebiduna erabiliko dugu, nola antolatuko ditugu piktogramak edo irudiak bere komunikadorean, kategorietan antolatuta, hiztegi nukleoa edo maiztasun handiko hiztegia izango duen, irakurketa, osea, hizkiak sartuko ditugun, teklatua sartuko dugun, edo agian izan daiteke komunikadore bat behar duen ikasle bat, baina piktogramak ez dituenak ez erabiliko, baizik eta, idazketa bidez komunikatuko den, ikasleak ere baditugu. Ez dituztenak piktogramak erabiltzen, baina bai teklatua. Orduan hau ere sartu dezakegu. Arrakasta izaten du komunikadorea erabiltzen? Bai, ez. Hemen ere maiztasuna jarriko dugu, beti, ia beti, inoiz ez duen, komunikadorearekin arrakasta izaten, laguntza behar duen, komunikadorea. Erabiltzeko, zein ingurutan erabiliko duen komunikadore hau, norekin erabiliko duen, eta hemen ere, deskribapen bat sartu dezakegu. Bale? Orduan, bere beharrak espresatzeko edo adierazteko gai den, komunikadorearekin, noiz, zer laguntza behar duen, eta lehen esan dugun bezala, zein ingurutan eta zein solaskiderekin, hau, deskribatu dezakegu testu txiki baten bidez, zer egiten duen ez denean, mezua ulertzen, ikusten dituzuen, atal hauek beste bigarren eranskinetik hona pasatu daitezke zuzenean, ze gauza batzuk errepikatuta daude. Baina, ikusi nahi duguna da hemendik, ikasturte hasieratik, protokoloarekin hasi garenetik ikasturte bukaerara arte, nola garatu den, komunikazioaren, komunikadorearen erabilera, bale? Nola erabiliko duen, komunikadorea, irisgarritasuna edo acceso hori nolakoa izango den, eta, nortzuk izango diren solaskideak. Hemen ikusten dugu, ikaslearekin dauden pertsona guztiak solaskideak izan behar direla. Oso garrantzitsua da, ikaslearekin dauden pertsona guztiak komunikazio sistema erabiltzea. Bale? Eta, non pixka bat antolatzea ere non erabiliko den komunikadora, adibidez, teknologia handiko komunikadore bat erabiliko bada, garrantzitsua da ikaslea dagoen testuinguru guztietan erabiltzea, baina batzuetan, zaila izaten da. Adibidez, garon paralisia duen ikasle bat hasiera baten, komunikadorea ordenagailu batean badauka, eta ikasle hori adibidez patiora andadorearekin irtetzen bada, zaila izango da komunikadore digital hori ateratzea, baina pentsatu behar dugu igual patiorako paperean egin ahal diogula, komunikadorea, eta igual patiora, komunikadoreari paperera eramango duela. Gauza guzti hauek, hemen sartu behar dira, hauen inguruan hitz egin behar da, eta erregistratu behar da, edo idatzi behar da, argi geratu behar da, guzti hau, nola egingo den, egunerokotasunean. Eta, hemen jarri daiteke ze hiztegirekin hasiko garen, eta, hiztegi hau, hiztegiaren, aukeraketa hau egiteko erabili daiteke, eranskin hau edo bosgarren eranskina. Bosgarren eranskina, Ez, laugarrena. Osea, barkatu, bai, laugarren eranskina ikusiko duzue, eranskin hau ez da zertan eranskin hau ere erabili behar, baina honen helburua izan da ere laguntzea, komunikadorearen hasierako diseinu horretan zelako hiztegia sartu ahal dugun, zelako kategoriak, eta, ikaslearen ezaugarrien arabera, sartuko dugu, hiztegi bat edo bestea. Ikusiko duzue, laugarren eranskin hau dela, hiztegi bilaketa bat, hiztegien zerrenda bat. Hau ez gara honetan sartuko, baina, honen helburua da ere adieraztea edo azaltzea hasierako hiztegia zein den, eta, ikasturte bukaeran hiztegi hori nola handitu den, Komunikazio gaitasun hori, ikaslearen komunikazio gaitasun hori nola handitu den ikasturtean zehar. Bale? Eta, Carmenek lehen esan duen bezala, bosgarren eranskin hau da datu bilaketa bat, ez? Ikasturtean zehar egin dugun, profesional bakoitzak izan duen, inplikazioa aztertzeko eta pixka bat, koordinazio bilera horiek egiten ditugunean ere, bakoitzak adierazteko zer egin duen, ez? Planteatu dugu koordinazioak oso garrantzitsuak direla, koordinazio bilera horietan, ikaslearen inguruan eta ikaslearen, protokolo hau aurrera eraman dugun guztiok, inplikatu behar garela, eta, pixka bat aztertzea, profesional bakoitzak zer egin duen, protokolo honen barruan eta ikaslearen komunikazio gaitasun hori zabaltzeko eta aurrera eramateko, egin diren, bakoitzak egin duen, egin dituen ardurak eta bete beharrak bete diren, ezta? Eta, pixka bat, lan hauek eta ekintza hauek aztertzeko, egin da protokolo hau, ezta? Eta protokolo hau, bete diren protokolo guztiekin batera, ikaslearen karpetan sartzea garrantzitsua da. Txarto dagoela berriro, ez? Bai, bale, protokolo hau ere, Hezkuntzako. Hezkuntzako atarian dagoen web orrian dagoen, protokoloan,. Dokumentuan txarto dago, zuzenketak egin dira, eta laster argitaratuko dira gauza, osea, protokoloa berriztuta edo hobetuta. Baina hemen daukat esteka. Bai, hemen daukazu esteka, eta hemen duzuen estekan, lortuko duzue protokolo eguneratua eta bateratua, bale? Orduan hemen dituzue, nork, profesionalaren izena, zelako eginkizunak edo ekintzetan parte hartzen duen, eta pixka bat hausnarketa egiteko, profesional bakoitzak egin dituen eta bete dituen beren eginkizunak eta helburuak, bale? Orduan, hauek dira eranskinak, bale? Orduan, printzipioz, zuen ardurak edo zuen funtzioak zein izango dira protokolo honen edo, bai, protokolo honen, parte hartze, protokolo honetan parte hartzen duzue eta zeintzuk dira zuen funtzioak, hasierako detekzio horretan eta behar horretan, parte hartzea, hasierako balorazio horretan zuek, ikaslearekin denbora asko egoten zaretenez, zuek ere badaukazue zer esan, ezta? Zer adierazi eta, zuek ere badaukazue informazioa emateko, aukera eta garrantzi hori, ez? Egunerokotasunean ikaslea nola adierazten den, nola komunikatzen saiatzen den, eta, hasierako balorazio horretan, zuen ikuspuntua kontuan izatea garrantzitsua da. Gero, esku hartzean ere garrantzia duzue. Zuek egunerokotasunean ikaslearekin ordu asko pasatzen dituzue, bai, zuek ere ikaslearekin komunikazio sistema hori erabili beharko duzue. Testuinguru desberdinetan erabili beharko duzue, komunikazio sistema. Orduan, beste, funtzio garrantzitsua da, hori, komunikazio sistemaren ikasturtean zehar erabilera horren ebaluazioan, ere lagunduko duzue. Zuek nola ikusten duzuen ikaslea, aurrera doan, ez duzuen aurrera ez duzuen ikusten aurrerapenik, ze zuen, arabera zer uste duzue hobetu behar dela, edo, testuinguru honetan, ez dugu erabiltzen, testuinguru honetan bai, igual gelakide batzuekin erabiltzen duen, gelakide beste batzuekin ez, zuen ikuspuntua ere ematea koordinazio bilera hauetan, garrantzitsua da ere, bale? Orduan, esan dugun bezala, oso garrantzitsua da, komunikazio sistema edo ikaslearen komunikazio gaitasun hori, handitzeko edo zabaltzeko egunerokotasunean erabiltzea. Eta nola erakutsiko diogu ikasle bati komunikazio sistema bat erabiltzen? Modeladoaren bitartez normalean. Hau da, nik nola ikasiko dut ingelesa? Ingelesez hitz egiten badiate, ezta? Orduan, uste badugu bakarrik erabilera, alearekin edo petearekin dagoen momentua, ikasleak ez du ikasiko. Irakurri ezazue, esaldi hau. Un niño de 18 meses con un desarrollo típico ha sido expuesto de promedio a unas 4.380 horas de lenguaje oral, 8 horas desde su nacimiento, ¿vale? Orduan, un niño que necesita un sistema de comunicación alternativo y lo utiliza 2 sesiones semanales con su terapeuta, con su vale, con su logopeda, tardará 84 años en recibir la misma exposición y estimulación del lenguaje. Honek zer esan nahi du? Egunerokotasunean eta ahal den ekintza guztietan, ahal den testuinguru guztietan eta ahal den, solaskide, guztiekin erabili behar duela. Bai? Orduan, zuek ere hemen garrantzia daukazue, umeei komunikazio sistema edo komunikadorea erabiltzen, irakasteko. Bale? Orduan, ez dakit, zer egingo dugu, bideo jarriko dugu? Bai, igual, bai, edo esan hau daudela, eta haiek ikusteko, ze Bai, eske PTA, eskura Bai. izango dute, bai, beraz Bale. esan azaldu, bai. Bale, orduan, hemen pentsatuta geneukan, hemen dagoen bideo bat, bai, hemen daukagun, barkatu, a ber, hemen daukagun bideo bat jartzea, modelatua zer den eta, azaltzen duena. Hemen Igual daukazu. jarri pixka bat igual, Bai, ez? igual jarriko dizuegu pixka bat, baina bueno, pixka bat luzea denez, Eta gero badaude beste lau, ez da. Hori da. Eta gero badaude, hemen daukagu bideotxo bat, 15 minutukoa azaltzen duena zer den modelatua komunikazio sistema handigarri eta ohezkoetan. Eta gero PowerPointean ere badituzue beste esteka batzuk ikusteko. Adibideak, modelatu honen adibideak. Orduan jarriko dugu pixkatxo bat bideoa, bestela denbora amaitzen dago. Ez da? Entzuten ari dira, eh? Blokeatu da, bai. Hau, utziko dugu horrela eta bukatuko dugu. Bai, ez ba. Bestela, ez, bestela, bideoa igual hobeto zuek ikusten baduzue. Bestela, bai, hor daukazue esteka, dira. Oso interesgarria da, hori Oso bai. interesgarria da bideoa eta azaltzen du pixka bat, hori modelatuaren garrantzia. Bai. Hori, egunerokotasunean erabiltzen ez badugu komunikazio sistema, era sistematiko batean, ikasleek ez dutela aurrera egingo, ez? Bere komunikazio gaitasun hauetan, bale? Eta komunikazio sistemaren erabilera eta trebezia garatzeko garrantzitsua dela, ikaslearen komunikazio abileziak, trebezia horiek lantzea eta testuinguru guztietan erabiltzea eta solaskide guztiekin erabiltzea, eh? Orduan, ikaslearen gaitasunetatik eta gaitasun horietatik abiatuta, ikaslearen interes eta motivazioetatik abiatuta, ekintza desberdinak eta gauza desberdinak planteatzea, ikaslearen komunikazio gaitasun hori garatzeko. Testuinguruaren garrantzia, hau da, ikaslea non dagoen, ze ekintzak egiten ari den, ze espazio desberdinetan dagoen, lehen esan dugun bezala, gelan dagoen, patioan dagoen, jantokian dagoen, ez? Zertarako behar duen komunikatzea, ez? Kontuan izatea, komunikazioaren funtzio desberdinak ditugula, eta ez bakarrik guk egiten dizkiogun galderak erantzuteko erabiliko duela, komunikazio sistema, eta hori testuinguru guztietan erabili behar dela. Bale? Eta hori, zeintzuk dira solaskideak? Saiatu behar garela solaskideak ikaslearen inguruan dauden guztiak izatea. Ez bakarrik profesionalak eta helduak, baizik eta ikaslearen ondoan dauden beste, ikasleek ere erabili beharko, ikasi behar luketela ikasleari modelatzen, ez? Bueno, hau pixka bat igual zailagoa da, ez? Beste ikasleak, baina, beste ikaskideei ere erakutsi ahal zaie komunikazio sistema hori erabiltzen. Eta orduan, eguneroko errutinetan erabili behar dela komunikazio sistema. Bale? Eta hemen ere, jarri dizkizuegu beste, bideo txikitxo batzuk modelatu hau, nola egiten den, irakasteko edo erakusteko. Hau da, eguneroko ekintzetan modelatu hau nola egiten den. Ia, hor, bideo hauek laburragoak direnez, ia ikusi ahal dugun baten bat. Ahora, mira, escúchame. Ahora. Ahora. Vamos a. Se enfada. Es que el iPad es muy chuli, ¿verdad? ¿Lo tienes claro? Jugar. iPad. Después, cielo. Después. Ahora. Ahora. Vamos a comer. Comer. Puré. Mira, una cosa. Vamos a probarlo, ¿vale? Venga, vamos a probar el puré. ¿Mm? ¿Te gusta? ¿Es un menú gourmet que ha hecho mamá? Claro, sí está muy bueno. Claro, ahora comemos. Jugar. iPad. No, no, Espejo. no. Espejo. Después. Después. Ahora. Ahora. Vamos a comer. Comer. Puré. Puré. Claro, está muy bueno el puré. Jugar. Claro, vamos a jugar al Ay, iPad. Pájaro, pájaro. Y al pájaro también podemos jugar. Vamos a jugar con el iPad, pero después. Jugar. Claro, Espejo. y con el espejo. Después. Muy bien, claro, después. Palmitas. Palmitas. Y también a palmitas, Espejo. también. Después. Claro, No, cielo. Se acabó. No, se acabó, no. Se acabó, no. Ahora Ahora. vamos a comer. Comer. Puré. Puré. Venga. Se acabó. No, se acabó, no hay que comer, cariño. Tú quieres acabar para jugar con el iPad y no. Venga, qué rico el puré, está muy bueno. Muy bien, Muy bien. me gusta el Gusta. puré. Claro, te gusta. Yogur. Y después también vamos a comer un yogur, pero primero hay que comerse el puré. ¿Verdad? Qué bien que se le ha quitado el enfado. Chocolate. Y el chocolate, que también gusta mucho el Jugar. chocolate. Espejo. iPad. Claro, pero después jugamos a todo eso. Ahora comemos. Se acabó. No se acabó, no. ¿Cómo No. se va a acabar si no has comido nada? Ahora, Ahora. comemos. Comer. Nada, enfadado, enfádate. ¿Vamos a comer? Así. Uy, las rabietas que te da. No pasa nada por estar enfadado. Tecnologías o la inteligencia artificial no sabe el significado de las Claro, sí está muy bueno el puré. Lo malo que te lo estoy dando yo cuando tú sabes perfectamente solito. De palabras, de caracteres que se dan en los textos. Que esto es solo ahora. Ahora voy a probar a ver si puedes tú solo. Mamá no da siempre la comida. Tú sabes comer solo. Hemen ikusten duzue, bazkaltzeko momentuan nola ¿Te gusta? duen modeladora, umearekin. Está muy bueno, ¿verdad? Está, Hau izango litzateke, adibide bat, nola erabili daitekeen, komunikazio sistema bat, bazkaltzeko momentuan, bai? Gero hemen daukazue beste bideo bat, nola egin daitekeen modelatua, tablero batekin, paperezko tablero batekin, ipuin baten bitartez. Bideoa ingelesez dago, baina zuek ulertzeko pixka bat, edo ikusteko pixka bat, nola egin daitekeen ere, modelatua, ipuin batean, ipuin bat irakurtzen ari garenean, tablero batekin eta ipuinarekin batera, ez? Ipuina irakurtzen goazen heinean, nola, entzute, All right, so today we're going to read the Icky Sticky Frog, but I think it's really cool because there's no words in it today. So you're going to have to tell me what's happening. What's happening with the frog? testua, bai, modelatua egiteko, Frog esaldiak sees egiteko the fly. You're right. What do you think's going to happen next? What bai? happened? The frog Esaldiak joaten ate dira egiten, the fly. Good job. And ipuin horrek here, duen hizkuntzaren edo hiztegiaren, tableroa eginda, eta nola joaten diren modelatu hori egiten, tablero beetle. And what's the beetle going to do? The beetle's going to get eaten Beste by eredu bat da, eta beste bideo interesgarri bat. Bai. Eta hau da, jolasten ari garenean, Pensar. direla konputatzen. ¿Cómo? ¿Cómo? Poder. ¿Podemos? Parar. Parar el tren. ¿Cómo? ¿Cómo lo paramos? Parar. A ver. ¿Con esto? Esto. Sí. Venga. Primero va a andar el tren para Delante. Delante, ¿vale? Vamos. A ver. Bueno, jolasten ari garenean ere modelatu egiten da. Bideoa ez da oso ondo. Bueno, bestekak badituzue PowerPointen, baina Ya hemos Detrás. bideoa, baina, bueno, ziren bideo batzuk, ikusi ahal izateko zer den modelatua eta nola egunerokotasunean modelatua dugun, ez? Eguneroko ekintza desberdinetan, komunikazio sistema, erabilia ditugula. Gero web orri hau ere sartu dizuet, web orri honetan ere, Oriolen amak, ere sartu dituelako hainbat, ideia eguneroko. rutinetan, bideo txikien bitartez, berak nola modelatzen duen komunikazio sistema bere semearekin. Orduan hemen ere badituzue bideo laburtxoak ikusteko, modelatu hori nola egiten duen. Bai? Bai. Honekin, ikusi nahi genuena, aurkezpen honekin da pixka bat, azaltzea zuei protokolo hau existitzen dela, komunikazioari garrantzia eman behar zaiola eta ikasle batek komunikazio sistema handigarri eta ordezko bat behar badu, nola guztiok parte hartu behar dugula, guztiok bakoitzak bere gaitasunetik edo bere konpetentzia profesionaletatik abiatuta, guztiok inplikatu behar garela prozesu honetan. Prozedura egiteko, baliabidea gisa protokoloa daukazue, irizpide batzuekin, eranskinak ere badituzuela hor, abiapuntutzat hartzeko eta prozedura osoan zehar laguntzeko, eta garrantzia eman behar zaiola komunikazioari hezkuntzaren barruan, komunikazioa azken finean, eskubide unibertsal bat da, eta gure ikasleen baitan, gure ikasleen komunikazio gaitasun hori, bermatzeko, aukera, bermatzeari aukera eman behar diogula. Bai? Eta bideoak ikusteko aukera oso garrantzitsuak dira. Hori da, PowerPointean estekak dituzue bideo horiek ikusteko, eta baliogarriak direla uste dugulako, uste dugunez, PowerPointean sartu ditugu. Bai. Eskerrik asko. Eta horrekin nahiko, eh? Igual ja amaitzen du, ordua da, ordua pasata, beraz, hori eskerrik asko hor egoteagatik eta zuen hori zalantzaren bat edo gure eskuetan dagoen zerbait, behar baduzue, idatzi hori lehenengo diapositiban agertzen den korreoa, bale? Ondo izan eta egun ona izan gaur, egun berezi honetan hori ospatu eta hurrengora arte.